LHSB-ko ikaslea gara. Julen, Jokin, Enara, Sara eta Asier. Emakume zientzialariaren lehiaketan parte hartzen ari gara. Gaur zurekin gaude, Euskal Herriko Unibertsitateko biokimikarekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nerea, zenbat urte dituzu? 51 urte dauzkat. Zenbat urterekin hasi zinen zientzia munduan? Zehazmehatz ez dugu gogoratzen, baina esango nuke txikitatik. Eta DBH-en ja badakit zientzia oso gustoko neukala. Zerk gehitu zizun aro eta zientzian? Lehen aldiz DNA, proteina eta RNA inguruan Gotzon Iparragirre ditzen den hemengo irakasle batek hitz egin zidanean, hor mundua zabaldu zitzaidan eta orduan gelditu nintzen liburatuta lehenengo zientziarekin. Txikitatik nahi zenuen emakume zientzialaria izatea? Txikitan ez nuen planteatzen, baina hartzen dituzun erabakiak azkenean hortara bideratzen zaitxue. Banekien zientzia ikasi nahi nuela, osasun arloarekin erlazionatutako zientzia, baina ez nekien zientzialari izango nintzenik eta hor bukatu dut. Zientzialaria izateaz gain, zer esan nahi zenuen? Esan bezala ikasten hasi nintzenean ez neukan helburu jakin bat. Kuriositatea neukan hasi nintzen ikasten eta gero erabakiekin bukatu nuen zientzialari eta irakasle izaten. Zer duzu gustokoen zure lanetik? Inoiz ez dakizula zer aurkituko duzun. Ez da ere biegun berdin. Egunero da desberdina, aurkitzen duzun horrek beti galdera bat erantzun nahian ibiltzen zara, baina galdera bat erantzuten duzu momentuan, beste 11 galdera zabaltzen zaizkizu, eta inoiz ez dakizu horrek nola eramango zaituen. Orduan beti da zerbait berria ezagutzeko. Zer ikasi zenuen unibertsitatean? Biokimika. Ikasi naban 3 urte biologia, eta 3 urte biologia eta gero 2 urte biokimika. Gaur egunean 18 urtekin biokimikan sartu zeinke, baina ni hasi nintzanean etzan posible, eta orduan hasi nintzen biologia eta gero biokimikakin bukatu. Enteragoa insinuala ikerketa bat edo biokimika eta biologia molekularri. Zer da hori? Biokimika eta biologia molekularrean aztertzen dugu zelulako molekulek nola funtzionatzen duten. Azkenean zelula da gure gorputzeko gauzarik biziritza dokan gauzarik txikiena, eta horrek nola funtzionatzen duen ulertzeko molekulek, proteinek, DNA-ak, RNA-ak nola funtzionatzen duten ikasi behar dugu eta hortan gabiltzagu. Gustukoa duzu zure lana? Asko gustatzen jat eta aukera eukiko banu berriz aukeratuko nuke. Zer urtetan izan zen zure lehen ikerketa? Zenbat urte zenituen? Ikertzen hasi karrera bukatutakoan, orduan 23-24 urterekin karrera bukatu eta tesia hasi nintzen horra hasi zen lehenengo ikerkuntza, 23-24 urterekin. Zeri buruz izan zen lehen ikerketa? Garai harretan zelulak nola zatitzen diren ulertzen saiatzen genbiltzan. Zelulen proliferazioa deitzen den mekanismo hori, maila molekularrean ikertzen aritu nintzen. Zenbat ikerketa egin dituzu eta zertarako balio izan dute? Ikerketa, zu normalean daukazu zure ikerketa propioa, baina ikerkuntzan beti gabiltza beste kide batzurekin kolaboratzen. Da horrek ematen dizu aukera ikerkuntza pilotan parte hartzeko, orduan gauza desberdin asko egin ditut. Hoi momentuan Angelman sindromea deitzen den gaitz bat ikertzen ari naiz, baina beste lankide batzuekin agineko zelulak nola desberdintzatzen diren ikertzen nabil, beste batzuekin espermatozoideen diferentziazioan ere ikerketak egiten nabil, ikerketa lerro desberdin pilo baten parte hartzen dut. Erreza da mundu honetan emakume zientzialaria izatea? Erreza ez. Zientzia orokorrean zaila da. Esango nukenik ez dela mundu erreza. Eta emakumeak izateak erronka bat suposatzen du. Nik nire gainin ez dut horren besteko diskriminaziorik pairatu, baina ikusten da. Beti ere, goiko postuetan, batez ere gizona daudela. Ikerketa bat egiterakoan, zer motibatzen zaitu ikerketa horrekin segitzeko eta itxeko? Jakitzak inoiz ez dagoela azken erantzun bat, ez da inoiz bukatzen. Bat ematen dako hori frustrante izan daiteke, esatea, hau ez da inoiz bukatu behar, baina hor dago nire ustez xarma, galdera bat erantzutozunean, beste 1000 atezabaltze jatzu eta beste 1000 galdera. Orduan, konturatzea biologia ze komplexua dan, banetako zoragarria da, alako sistemak aztertzea. Hau izan da dena, eskerrik asko Nerea etortzeagatik. Zuei?
Eta orduan, zer dituzu izan aurrita? Polizia. Nik medikoa. Emakume zientzialaria. Gaur, otsailaren 11 emakume zientzialarien eguna ospatzen dugu. Bi emakume zientzialari ezagutzeko aukera dugu gaur. Maider Santorcuato, ingeniari biomedikoa, eta Nagore Ipina, hezkuntzako ikerlaria. Kaixo Maider, zer da ingeniaritza biomedikoa eta zergatik aukeratu zenuen arlo hori? Ingeniaritza biomedikoa da ingeniaritzan arrama bat osasungintzara bideratuta dagona, eta nik aukeratu neban, txikitatik gustatu zen jatelako asko zientzia eta teknologia mundua, nahi neban pixkat ez galtzia osasungintzan alde hori eta pazientikiko pixkat gertu egotia. Zure lanaren bitartezen izan da ikuntza garrantzitsuena zuretzat? Guk egiten dugu lan ikerketa talde desberdinekin eta gaixotasun desberdinak ikertzen ditu, min bizitatik hasita adibidez osasun digitaleraino. Zergatik erabaki zenuen hezkuntzan eta humanitateetan ikertzea? Nik erabaki nauen ikerketa naztea eta bereziki ez humanitateak eta hezkuntzakin lotura dauken arloetan, banaukalako gehiago ezagutzeko, gehiago jakitzeko eta sakontzeko nahia. Zer izango zenioke neska gazteei zientzia eta ikerketa formalizatzera animatzeko? Ez da bakarrik prozesu akademiko bat, eta ikerketarekin lotzen dana, baizik eta norberaren burua ere, sakonago ezagutzeko aukera bat, ez? Eta momentu asko harritzen zituztenak, eta kuriositate horretatik ez, bai animako dauke neska gaztiak ez, prozesu honetan, eta ikerketa munduan eta zientzia munduan pasartzera. Mila esker gure gonbidatuei, Maiderri eta Nagoreri gurekin egoteagatik. Ikusi dozu, ez zelako garrantzitsua da neska ikerlari jakitan dugun lana. Gogoratu, emakume mundua aldatzen dute zientziaren bidez. Kaixo, gaur Hipatia Alexandriakoari buruz hitz egingo dugu. Kaixo, Garazi, gaur Hipatiari buruzko galdera batzuk egingo dizkizu. Nongoa zen Hipatia? Hipatia Egiptokoa zen, Alexandriakoa. 355. urtean jaio zen eta 415. urtean hil zen. Hipatia hiltzen saiatu ziren. Hipatia hil zuten haien fedearen aurkako iritziak izateagatik. Eskerrik asko, Garazi. Kaixo, Garazi, zer gatazka zeuden garai hartan? Garai hartan gatazka erlijioso gogorrak zeuden kristau eta juduen artean. Eta zergatik borrokatzen ziren? Bi talde desberdin ziren, erlijio desberdinarekin, eta iritzi desberdinak zutenez borrokan aritzen ziren. Eskerrik asko, Garazi. Kaixo, Garazi, zer lortu zuen Hipatiak bere bizitzan? Antzinako Greziako jakintza zaintzeko lan egin zuen. Geometriari, astronomiari eta aritmetikari buruz iritzi zuen. Eta zerbait irakatsi edo zuzendu zuen? Filosofia irakatsi zuen, eta ikasle leial eta entzule asko erakarri zituen. Eskerrik asko, Garazi. Kaixo, Garazi, zer miresten duzu Hipatian? Asko miresten dugu lehenengo emakume zientzialaretako bat izan zelako. Eskerrik asko, Garazi. Eskerrik asko bidea ikusteagatik. Agur! Patricia Usain Collins, 1958ko abenduak 15ean jaio zen Bronxen, Estatu Batuak. Horrela hasi zen zorabioen kontrako botikaren istorioa. Zuek isildu, bihar azterketa duzue. Bihar, ez dazko denbora emango, nahi bazuen erekin ikasi. Bale! Hurrengo egunean, Zuek, gaur graduatuko zarete. Patricia Usain Collins, graduatuta zaude. Eskerrik asko! hortik 6 urteetara, Miles Davidson eta Sally Ride konbokatuta zaudete espaziora joateko. Ni eskerrik asko. Memoriak egiten naiz. Nire existitzen pastiak. Gogoratzen zagapen dela, hilabete batzekin ginen pastia batzuk. Marea barentzat da. Inaldau zehose hori erabiltzeko. Bale, perfecto. Zuek, ez hartu biala entzenu dako zuela. Bale. Hartu. Ez zaude? Bai.
5 minutu geroago. Pastiak ondo egiten dira ez Mariak. Pastiak ondo funtzionatzen dute. Eureka, lortu dugu! Kaixo, ni Ainere naiz. Ni Malem. Miren! Eta ni Helene. Eta ni Ane. Eta guk aukeratutako emakumea... Janire Arroyaroa! Janire, 1985an jaio zen, Antzolan, bere aitona eta amonaren etxean. Han urte bat igaro zuen. Handik, Azpeitiako aitona eta amonaren etxera joan zen bizitzera beste urtebetez. Gero, gurasoen lanagatik, Ondarrora joan ziren bizitzera. Han, Zubizar ikastolan ikasi zuen. Janire, 12 urte ingurukin etorri izan Bergarara bizitzera. Eta orduan, hasi izan pentsatzen zientzialari izatea nahi zebala. Eta bere burua indako galderen erantzuna topatzen hasi izan. Kimika lizentziatura Leioan ikasi zuen, baina azkenen urtea Finlandian. Gero, Madrilen fitoterapia ikasi zuen. Toledon urte batez farmazeutika baten egon zen. Bartzelonan, 5 urtez medikuntza karrera bat etara zuen, eta azkenik zientzia mundura itzuli zen. Unezen eta laboratorioan itxen daulan. Bere bizitza guztia zientziari lotuta egon delako. Eta bai, bere laboratorio propioa dauka etxian. Eta kosmetiko marka bat du, Ibulia. Txikitatik zientzialari izatea nahi zuen. Gurasoen babesa eduki du eta bizitza nomada bat eduki du txikitatik. Eta esan dezakegu ere emakume oso trebea dela. Gu bai sortedunak Janirekin egoteko aukera izan dugu. Ebeione Okon Hego Afrikan jaio zen, 1951ko urriak 20an. Tebelloren historioa horrela hasi zen. Zure aiton eta amonarekin bizitzera joan beharko zen. Azken maite zaitu eta faltan botako zaitu. Nik ere Tebello. Urte batzuk geroago... Gaixo, mama. Gaixo, zulo. Oso ondo. Kalera joango naiz. Agur. Begira, mama. Tebello joko. Ireki. Lesotzoko unibertsitatean hartu zaituzte. Benetan, asko posten naiz. Hurrengo egunean... Kaixo, klase. Gaur ikasle berri bat etorri da. Sartu. Kaixo. Tebello naiz. Geroz eta jakin min handiagoa zuen zientziaren inguruan. Tebello. Kimikako eta biologiko titula lortu duzu. Zorionak. Mila esker. Azkenean, mama, titulua lortu dut. Asko posten naiz mentzio. Minbiziaren inguruan ikerketak egiten hasi zen. Minbizia ahalik eta azkarren detektatzeko modu seguruan tratatzeko eta kimioterapiaren ondorioak gutxitzeko. Azkenean lortu dut, minbizia duen jendeari lagunduko diot. Kaixo, minbiziaren lotura berriak egiten dituzte. Bai, noski. Zema galdu. 5 euro. Gaur egun fotokimioterapia ikertzen jarraitzen dut. Minbizia duen jendeari laguntzen.